Itxaroten ari zarenean, irudimena gortzen denean, aleginak nahiko ez direnean, gutxinaka ilusio gaitzautzen da, alduguna egiten ari garenean, gure txanda galdu dugunean, nekea gain hartzen duenean, goiziltzen dira ametxe, hitzemanako promesa, pixkanaka hiltzen ditu, ohituraren babesa, goiziltzen dira ametxe, bide berrien aukera, poliki ondatzen ditu, egunerokoan presa, goiziltzen dira ametsa, goiziltzen dira ametsa, goiziltzen dira ametsa, goiziltzen dira ametsa, goiziltzen dira. Begirada jaikita zerura, bueltan zoaz abia puntu. Arrasateko Jokin Zaitegi aurtengoan be Artisauen plaza bihurtu da gaurko egunez eta oraingo honetan 39 postu jarri dituzte. Bertan Artisauen lanak ikusi eta erosteko aukeria dau, baina horrez gain Artisauek lan zela iken dauen be erakusten dabit. Beitu zer topau dugun hemen. Dauden guzti hoiei, kanta jetzezu ozenkieta, entzun dezatela. Hemen Artisauen azokan Iker Gabilondo forja erakustaldi xaiken, kontaidazu gaurkoan zer da ekarri dozuna, zer zabiz erakusten? Bueno, lanbide zaharra hau, egia esan, lanbide zaharra honek eman lekien goizeko erakustaldi bat, pixkat piezatxo batzu saiatuko nahi zeiten. Oina diez, zutan dakotzen horrekin, zer iteko asmoa dakotzen, edo zekin jarraituko dozu? Nahi neban moztu hori, barrote hori, itxeko gero txakurran buruan edotein. Eta, bueno, gero horrek pixka lanketa luzia darama, eta orduan, jendeak igual ez da gelditzen ikustera osoi prozesu dana, ez? Baina zatika ikusten dabe batzuk, eta ingo gaur egunien ziar buru bat edo bi nahi dotein, bat eren zugearena agian eta bestea txakurrana. Eta gero, ultzan bat, ileka argoia bat, bihotz bat, pixka bat jolastu gurniakin. Ondo, mil esker Iker, eta mentxen lanian jarriko zaitugu, eskerrik asko. Eli Alberdi, larrugiltzakin lanian, kontaidazu, ze lanetan zabit momentu honetan? Guain nao aragia eta gantzak entzen, lehendabiziko pausua da, garbitu, eta ja uretan bi egun neukita gero, ja aragia eta gantzak entzeizkiet. Eta hau da teknika basiko bat, etxean iteko, edo larruak berreskuratu alizateko, bakoitzak bere kontu, ez? Orduan egiten dut alumbriarekin, alumbria da aluminiozko gatza bat, eta gero erabiltzen dut gatza etxean erabiltzen dugun gatz normalarekin, ez? Orduan egiten diot aplikazio bat, adibidez ardi larru bat egon behar du hilabetez, eta gero bildotxak bi asterekin nahikoak, eta ja bastidoretan jartzen ditut, eta bastidoretan bigundu ditut erramienta desberdinekin. Hau zango entzake urringo fazia. Hori da. Behin hor lehortu diala, ja biguntze ditut hori erramienta horiekin, eta hor ikusten duzuten beste horrekin. Eta ja, hori biguntzearena da bakoitzak nahi duen indarra eta denbora eskaintzia. Eta zeuri, gaurko moduko egunak ze esan nahi dako zeuretako hemen azoka honetan egon, jentiak ikusten dau zeure lan agertutik? Gustatzen ze jendiak ikastea nola egiten den, porque da oain artea indan lan bat, eta ez ezagutza asko dagona, ez? Eta azkenian da, etxeetan, baserrietan eta indian lanak, eta gaur egun gaina eske batez ere latxan larruak ez dakate erabilera. Orduan bota iten nahi dira, edo txinara bidaltzen nahi dira. Eta bada modu bat berreskuratzeko bertako produktuen ekonomian zirkularra, ez? Gaurkoan larrugintzari buruz galdezka ibili zara, zer da ikasi dozuna, ero zekin gelditu zara? Pazientzia asko bide da, azteko,
Eta gero, ikesi dutena da, gatza eta alumbriaz esaten dugu, berak nahaztu itxen dugu, eta horreaz tratetat dugu eta eukitzen dugu denpora bat. Eta gero, ikusten duzu, ontsa itxen da bilena. Hori da, galdetu xatu horre, ja behin azala zikatutakoan, bi ondula iken esan dutzu ez dakit etxien ero badakotzu nolako? Ja, gogortu bada ez da uzeinik. Etxien badakotzu? Bai, etxien neuken joen behin ardinarri bat zolan zer bat, baina nebi gogortuta geratu jaten, oso gogortute. Abesten daudela urekin Gertu dauden guztioi Esan ozen abestu arren Eurek baino gozenako Abestuko dugu da hemen Artisauen postuak ikusten zabitzai, zer da momentuz ikusi dozuna? Bueno, ondior gutxi, denpora gutxi etorri garela, baina, bueno, betiko boruen, betiko oinasi gara hemen, da ber, da girotxue, ikusten, betiko boruen, tradizio ban bezala. Begira. Bai. Eta ez dakit zerbait erosteko oiturarik badakotzen hemen? Bai, a ber, holan ez daukete, baina, bueno, zer jausten bada, bueno. Gustau ezkero, ez da? Bai. Horrez gaina, aukeria goten da? Eixen be, bitxikeriak, bitxixak, ez da? Belarrikekuak eta lako. Hori da. Ere izango dira maite duzun hori, esotzi duten zaintzeko eta distantziak. Eta hemen gazteko harrio bat topau dugu, artisau azokan, zuek ez dakit artisau lanak ikusten zabitzain, ero horrezkuetan dakotzen boletuak saltzen, zein zuen gaurko lana? Ba, ikusiko ingurua eta saiatuko gara saltzen rifak. Ze bolto zabitzai saltzen? Ikasbideirako rifak. Eta, jentia badabil erosten? Bai, jentia badabil erosten. Bestela ez dakit jasokia ikusi dozuen, hemen artisauen lanak ikusi dituzuen, zer guztu xatzuen? Bai, da eskolan pilo bat eta dano superpolita. Severo Altuve plaza beste urte batez sasoiko produktuz bete da, barazkiak, fruitak, gazta, odolosteak, txorixoak, gozoa, denetik egon da hemen herritarren gozagai erosteko aukera ere bai. Aurten 14 postu jarri dituzte. Hementxe jarri duzuzuk beste urte batez postua Santa Masetako egune honetan, nondik etorri zarete gaurkoan, eta zer da ekarri duzuena? Bai, guk hortzua zerian dekogu, aramaixon dekogu, eta berdura ekologikoa itzen dugu, eta gero bertako fruta, dagona, zagarrak, ekakisak, porruak, kasak, atxikorixak, letxugak, ekarri duz kalabazak, kipulak, zerbak, en fin. Denetik, ez da? Bueno, oin hortuan ointxe dagoena, sasoikoa. Eta ez da urten lehenengo aldia zuek bertan azokan zaudetena? 34 urte dara maguz, ez hartzen, bai. Ez dira gutxi, 34 urte hauetan Santa Masak bizitzeko bideak ere aldatu egingo ziren, azoka nola ikusten duzu 34 urte hauetan, nola joan da? Nik usten dut ondo mantendu indala eta gainera jentia gogotzu urtetzen da, dirua gastatzera eta oso plaza hona da, arrasate. Gogotsu eta dirua gastatzera eguraldia ere lagune daukagu, oraingo ze bai behintzat, zein da zure produktu arrakastatsuena? Bueno, guk beti tomatiekin ibiltzen dugu, badakizu kriston lana izaten da, eta aurten ekarri ditut, oin gelditzu diren azkenengoko 2 tomate ederrak. Ederrak badira, eta hauek hemen eskutuan daude, baina erakutsi. Erakusteko ekarri duz. Honek, oin dela 15 jasotakoa dira, etxian heldu dira, berde samar jaso gendu zen, baina behitzu zelako zoragarri zen. Bai, ederra badira tomate hauek, baina esan duzu hauek saltzeko ez daude, erakusteko. Gero oneri hasiak kenduko digu eta datorren urtean berri do tomate taratzeko. Badoak giroa berotzen, herritarrak ere etorri dira kartera diruz beteta erosteko asmoakin, hementxe Gabonen bezperan Santa Maseguna, aurten ere hemen zuek eta makinatxo bat gauza produktu ekarri dituzue. Bai, urtero moduen ekarri dut txarrixen gauza, mortzillak, odolostiek,
txitxerropiak, eta gero aparte ogitxe, hartogitxe, urune eta natazindako etxeko gaietak. Urtero moduan esan duzu ez dakizen bat urtez, zaudeten zuek hemen Azokara etortzen. Bueno, neu jaixo aurretiko izango, auskalo. Urte pila bat, egutegian galdu ezin daiteken hitzordua bai behintzat. Hori da, urteko egunik importantien, arrasateko endako. Zein da zuen produktu izarra esango zenukena zuk? Odolosti eta txorixuek inungu dudarik ogitxe behar, baina odolosti eta txorixue di igual espezialena, gero. Eta zergatik, zer dute berezia zuen odolosti eta txorixo horiek? Hori ezin dutzu kontau, bestela gero kopixo leike. Ondo, eta zer moduzko giroa ikusten duzu hemen, Zebero Altuben sortu dena? Ba, aurten astelena eta lan eguna izen da aurreko urteetan baino jente gutxitxua toko da, baina bueno, egiz esan konforme ondo doi edana eta posigaz. Gazta usainera ere gerturatu gara, oletatik etorri zara zeu, hemen Santamas azoka honetara, gaurkoan gazta zurean protagonista. Bai, urtero etorten gara, eta guria da Idiazabal gazta, eta arrasaten Santamasetan beti gustora. Kontatu iguzu pixkatxo bat zein gazta ekarri duzun, nola egin duzuen? Bi mota ekarri ditugu alde batetik Idiazabal ketu gabea, aprilekoa, gazta nahiko zikua eta sabore potentekoa, eta pizka freskoago ekarri dugu uztailekoa gazta ketua, Idiazabal ketua, hori da gaur hemen daukaguna. Bi ekarri dituzue, herritarren gustokoena, zein da? Ba, nik uste dut momentuz ketu gabea zikuagoa delako. Eta zeurea? Neurea baita. Ba, guk ere probatu egingo dugu, zein izan duzu dela honena? Honena, niretzat, natura. Hauxe da, ba, guk ere probatuko dugu hemen, ikusentzule guztien omenez, eta baita zeure omenez, jatitxo bat. Oso ona. Eta Zebero Altube plazatik Biteri plazarako bidea hartu dugu izan ere bertan Euskal Herritik ekarritako produktu gastronomikoak daude. 35 postu jarri dituzte tartean zeurea. Egon gara barazkietan, egon gara gaztan, eta orantxe bagatoz gu goxo usainera, Hori da, gozo usainera jentea harin arrimatzen da. Bai, ez da? Bai. Jente arrimatu bai, erostera ere animatzen da. Bai, oso animatu da jentea. Dago asko, baina oso animatu da gozberi lehenengo orduan. Nondik etorri zarete zuen? Gu etorri gara Orozkoti Bizkaitik. Urtero, urte asko dago hemen etorri. Urte asko. Horixe bai gaurkoan egun seinalatu askorentzako, horretaz jabetu gara, urtero etortzen zaretela zuek bertara. Hori da, ez da klientela galdu egin behar, segidin behar da etortzen. Zerbait berezia orduan arrasateko Santamasek. Bai, deko berezia, bai. Bueno, eta hemen txari gara gu izketan, baina hemen pastel pilatxo bat ikusten ditugu, zer da gaurkoan ekarri duzuna? Gaur ekarri dut euskal pastela, gaztazkoa, kafeskoa eta zagarrezkoa. Txokolatezkoa bera bai. Hori da, txokolateak ezin utxik egin. Eta ez dakit ba, zein den gehien saldu dena? Nina gehien euskal pastela. Gaztazkoa bera bai, baina jenteteko tradizio euskal pastelera. Ganau ferixia izaten da Santamas jaixetan bagaldu ezinan kontu horreitako bat, eta urtengoan hementxen ikusten dugu azken ordura arte horre ezbaixan egon ostian azkenian ganaduak etorri al izan dira, eta hementxen herritarrak gertuan animalixak ikusteko eta horreik geixeu ezauketako aukeria dakoi. Baina beste alde batetik, urtengoan ezin izan dienak egon hegaztixak izan dira, hegazti gripian ondorioz badauen debekuagatik, baina dana dala herritarrak eta baita baserritarrak be aurtengo ganadu ferixia honetan disfruta ikin dabi. Bueno, hementxe gauz, Inigo Almorzakin, Inigo kontaidazu aurtengo ganadu ferixan azkenian hementxe bazauza, ikusten du ganaua ekarri izan dozuela. Bai, eginda eta gaina posgarxia da, sobre todo, hemengo bakaste talde honek, soin hartu da benak hau nahi urte batzu doi este ditzen eta eslako goguakin eta erak esan zebenia joitxeko asmozekan ni bete esan gare. Zuek saiatu ditzen. Esan gotzu ezetze, zuek beti aurrera egin eta egin dabe gainaren kanto ondu egin eta hasieran pentsatu goizian, ebolde txarren bize bala, baina kargatzen da ganenean, da jode, gero oso nartzen da pizkat hotza, baina egualdi fenomeno, olako egun baterako fenomeno egualdixea. Da gaurkoan hemen ekarrikuzu, kontaiazu, hemen atzeko ponixak ekarrikuzu, ze gehiago ekarri duzu, Inigo? Bai, adibidez atzeko ponixak guria die, gero astu dape hor daen astoko harlea be guria die,
Gero ekarri jo beste poni kuadrilla bat umien gainen ibiltzeko eta, zeatik, urtero egiten da moan, eta, horrekin etortzen dugu, lehen aritxek eta bekartzen ginen baina, honi ekartzen dugu ponixak astuak eta beste ponixak umiek ibiltzeko, eta horrekin guztorak. Kustinioa partizipatzi da. Ider, konta idazu, aurtengoan, zer ekarri dozu ganadu ferixa ontara? Azkenengo urtietan jaitsi zen dugun berdina, ekarri ditugu baxei behi eta iriparia, eta gero bastaldien da usauntzak antxumekin. Hemen ikusi zaitugu herritarrekin berbetan, ez dakit zer da galdetzen dotzuena, zer jakin gura dago herritarrek gaurko egunien hemen zeuen ganauak ikusten dabitzen momentu honetan? Postasuna izaten da, ez? Gube jende gaztia izan da, eta inguruko lagunak eta, gure probate eguneroko bizitxik gertu sentirutia edo ikustia, ez? Eta galdetzen duzku, hori, proba zeintzu gure animalixak, eta gube okeli eta saltzen dugunez, da eura batzuk kontsumitzaileak badiezen ez, probate hori aurkezteko momentu izaten da. Eta zer zaugarriako zuen ganauak? Gure arrazia da asturiarrak, Asturiaseko arrazia da, baina urte asko egitea hemen ezten. Eta, honek diez, okela holan ederra talateko beixak, eta gero oso politxak diez, ez guri hori guztetak jakuta. Zure ispilua aurrean, zaudelarik marmarriko zenena. Hemen ganau ferixan aurkitu zaitugu, ontsen hemen ganau atzian, ikusi dozu? Bai, ontxe justo falta jaku honek beixok eta ikusti eta idixek eta ikusti eta beste danak ikusitu eta ondo politxe, egaztixen apenie, baina ondo. Hori da, izan behar urten egaztixen gripia dela eta ezin izan dira hemen ferixan egon, ez da? Hoxe da, bai, eta behintzet animalixek aberiek eta, ganaue lortu do ekartzia, baina, bestiek ezin ja, eta, ezin ja nien, hoxe da. Dauenak indisfrutau bihar, ez da? Hoxe da, bai. Eta, ez dakit batek erakarri zaituen geixen, ero ikusi duzun olako berezin bat, edo... Ez, apur bat, danetik ez, baina, antxumetxuek eta hola, beti be, hola, ez dakit, beti atentzioek eta utziala txikinek gain politxek eta, ez da? Gero laban sartzen ditugu, ez da, bai, baina lehen ikustie, oso, politxek. Orduak non dira. Kaixo, ze moduz, hemen antzak ikusten zauzai umiekin, ze moduz doi eguna? Disfrutatzen eguna. Dotore jantzikara? Goizian goizazi gare, dana prestatzen eta ja kalera. Eta umiek zezaten daue ben animalixak ikusten dabitzen. Disfrutatzen daue mordo bat. Eta gisa da, oin momentuz oso ondo ikusten diela. Gustora egoten da, gero hau egoten da bete-beteta. Berandutxu hau beteko da jentez, ez da? Ordu hon hartu dugu, bai. Oso ondo. Ez dakit ez animal ikusi dituzuen momentuz? Zaldixak ze gehiago, a ber. Astuak. Hau nola da? Hauntzak eta ardiak. Ardiak beba ikusi ditugu. Ponixak eta ez dakit. Animali pila bat, gaurko moduko egunak aukeri egiten daue, ez da? Batez beba, umiak, etxeko txikixenei erakusteko... Eta gure aldixa bastante ondo, así que zingareke jau. Garai bateko baserrisetako ofizio, gaur eguneko gizartean askoentzako gauza barri. Eta helburu horrekin bada, ganadu ferixan gaur bi erakustaldi egingo dituzte. Eluzutik etorri da perratzailea eta arrasatearra da Mikele Velasco ardi moztailea. Segitxuan lanien ikusiko ditugu, bata zeine bestia. Ia gustoko dozuen, euren lana. Irusta mugakorren aginduz lehen sektorian mindanak ez die konpontzen diruz. Urte hurrenen dinamikan, Franco hilzala kronikan, Franco hilzala baina borboia bueltan gertu. Artilla moztuta ikusten dozue, Mikele Velasco moztu dau, indauelako daueneko lehenengo erakustaldixa, ardi moztailea da, indala 5 urte hasitxakua. Kaixo Mikel, zelazaz? Kaixo, berdion. Ondo utarra zara, baina lan haitxie tokau? Bai, tokau da, egun politxe da eta lan apur bat inin bida, bai. Zure eguneoko lana da, baina pentsetan dut askontzako, ikusi bakua, ez dakit jenti zantzun. Bai, gaztiek eta ez da sekula ikusi, eta sorprendiru itxen dira, purtsa bat, eta jende nausizak ezauketan dauena, guztua ikusten daue, bai. Betidanik egondan kontu da ardi moztaile lana, garrantzitsua gainera, dudabarik abeltzaintzan, zeukala uste dozu. Bai, ezinbesteko arri segulia moztie, eta
biherrezko dan lan bada, eta ez da izen galdu, eta hemen gabiz. Kaleko mio pentsetan dugu hau udanin biherreko lana dela, baina neguen be importanti da. Bai, neguen be, higiene asuntue, kortabarruen, batez be gazta itxen da biena, gazta gilek, higiene asuntue, osasune, ardixe barruen egote, kortabarruen egoten da denbora gehiago, eta oso komodo egoten da ardixe, eta osasuntxu igerte jaki, ikuste jaki, oso ondo da, ardixe neguen be. Eta egixe da, behin moztuta gero hobeto moten dagoela esnia. Bai, igerte da. Zeitxo ikusiko zaitxugu lanien, baina behitxu deigun hemen, eta zeuk horre erabiltzen txuzun tresnak, zertzuk die eta zela da lana. Hor apurtxoa dana piletute da, baina bueno, da burue, da horrasi bat eta kutxilla bat, eta hori da norbera egulien mozteko makina moruen, baina ondixa. Tekniki da, Nueva Zelandatik eta Australiatik datorren teknika bat da, eta ardixe lotu barik itxen da, ardixe estres gutxi hau sufriuten da, lasaixa egoten da, eta azkarra eta fizikamente norberandako lana gogorra da berez, eta teknika honeaz apurtxoa bat hobeto. Zuk minik ez tozu arte, baina ardixe pez? Ardixe aguro baten askatu eta urtega korrika, baina ez da sufriuten, ez. Basabiz baina gainera, nazio arte maiame bai, ardimos taile selezio badukutzu, zeut artien. Bai, aurte mundiala Nueva Zelanda da, eta berta dagoiez, Euskal Selekzioa, ofiziala, Euskal Herriko Selekzioa da, eta bagoiez, Nueva Zelanda da, eta hor gabiz. Lanetan, ara ona, kamiseta saltzen be bai. Eskerrik asko, Mikel. Bale, zuei, gerarte. Guria da abendua, plaza hontan kabitzen da, amesten dogun mundua. Hankak sendo lotu plazan, begi bat... Ferra sinpleki apoa babesteko jartzen den zapata bat da. Zaldi horri jarri berri diogu eta lasai asko atera daiteke korrika. Garrantzitsua da ez sufritzea. Untzea apur bat gaizki jartzen badiozu, zaldiak esatu egingo da. Guk 3 zenbaki gutxiago duen zapata bat jantziko genuen moduan. Guretik da guretako, ondo pasau Santa Masak, ipuinak da kalabazak, danak hartzen ditu plazak, guretik da guretako. Ikusten duzue kalean giroa bero dago Arrasateko Santamazetan, joaldunak, dantzariak, trikitilariak eta nola ez gaurko gunean protagonista handiena eta izarra izaten dena Etxerria ere bai. Merixein du berak izena eta 200 kilo ditu. Kalean murgilduko gara datozen minutuetan eta gaurko lemak dioena moduan, Gora Santamazak! Ez dago festagunik, musikari gabe, musikak ere kaleak girotzeko beharrezkoak dira eta horretan zabiltzate zuek gaurkoan, panderoa soinu txikia jo eta zu, jotzen eta sekulako giroa Arrasateko kaleetan barrena jartzen. Bai, azkenien Santamazak kulturtaldeanak barik ez da berdina eta guretako beba plaza da, azkenien trikitza eta panderoa bai betiko jaigiro horrekin lotzen dugu eta guretako egun oso berezia izaten da eta benetan beba oso ondo pasetan dugu eta nondako kutsu hori dauko Santamazak. Egun berezia bai guztiontzako, lanean gabiltzan ondako, gozaten ari direnentzako, zuek jotzen herritar pila bat zuen inguruan ere bai, baina zuen taldean ere baita gaztetxo pila bat eta zenbat lagun batu zarete. Gaur nik uste dut 120 bat urten garela, zeo zer gehiago gara, azkenean behendia ez da Arrasatekoa, ingurutati dator da igual ez dauko jaiegunik, baina pilotxo bat azken urtietan asko hasi da gauza bat izan da gainera eta horrekin oso posi gauz eta oso harro gainera. Pandero askoan daukazula egin dugu zurekin topo zer moduz doa Santamaz eguna? Ondo. Gaurkoan, panderoa jota zu, astinduko duzu ez da? Bai. Lehenengo aldia da, Santamaz egunean ateratzen zaretena zuek alejiran? Ez. Zenbat aldiz atera zarete? Ezakit askotan. Askotan pila bat? 2 aldiz. 2 aldiz edo ez da? Eta zer moduzko esperientzia ari da izaten zuentzako gaurko egun hau? Oso esperientzia, ondo. Jente pila bat gerturatu da zuen gana, nola jotzen duzuen ikustera, entzutera, kantuan egitera, dantzan egitera? Bai. Eta zuentzako Santamaz eguna zer da? Eguna handia da? Bai, ondo pasetako eguna. Eta nola pasatuko duzu zuek ondo? Talua jaten eta... Talua jan, txarriari bizitatxo bat egin ere bai. Bai. Aurtengo txerria zer moduzkoa da?
Polita. Polita da? Handia, ezta? Bai. Bai? Gaurkoan protagonista den txerria ezagutzera etorri zara, ezta? Bai, Marixendo ikustea, irakurri genuen, 200 kiloko txerria zala eta ona etorri gara, lasai dago. Izan ere Santa Masetan protagonista ugari daude, baina kalean izar izaten dena, hemen atzean daukagun laguna. Efectivamente, txerriribarik ez dago Santa Masik, osea que bai ikustera etorri bida. Sekulako giroa ere badago, hemen kalean barrena nola lizara bizitzen zu gaurko egun hau? Ba, denboratxo bat daramagu kalian eta gero ez da jende gehiago, oso ondo. Kalera dotore jantzita, etorri zara gainera tradizioz betetako eguna delako gaurko Arrasaten. Bai, nik uste tradizioa zaindu egin behar direla. Ezagutarazi eta gero zaindu, por supuesto. Txarria ere zozkatu egiten da, ez dakit tokatuz gero, zer? Ba, betxu, nik uste dut momentu honetan nahiko ondo ze, uste dirua ematen dutela. Eta bestela problema bat izango litzake, zer egin horrelako tramankulo batekin. Hau bai, hau erritmoa daramazuena zuek, nola da, taloa jo. Osea... Bueno, zer ari zarete ben, taloa egin eta egin ari zarete. Bai, alaxe da. Ez dago Santa Masegunik talo gabe? Ez, baina eharrak daude, Bai, zuenak onena dira. Bueno, hoi esateue batzu. Hoi esateute? Nondik etorri zarete zue gaurkoan ona? Irurtzundik. Eta lehenengo aldia etorri zaretena? Daramaitzagu urte asko hemen. Ziontzako egun seinalatua Santa Maseguna, ez da? Bai, eta atzo Santo Tomas baita ere. Osea, bidata hauek oso importanteak dira guretzat. Parranda zabiltzate orduan. Bai. Edo lanean. Eso, lan. Bueno, kontatu iguzu, hemen txari zalete zuek taloa egiten, nola egiten duzu, zergatik da zuen taloa honena? Ba, pues lehenengo ur oso beroa botatzen diogu irinari, eta irina da bakarrik artoa. Eta gero gatz pixko bat, eta azten zara masa egiten, eta masa bukatzean bolak egiten dituzu, eta bolak ematen dizkigute hortik, eta ja azten gara ematen. Zer moduz eskua minduta bukatuko duzu gaurkoan? Bueno, pixko bat, bai, ja azkenean, azkeneko taloak kostatzen dira. Bueno, gaurkoan herritar ugari badaude, zuen postu horretan hilara luzea ere bai, txistorra, irugiarra, txokolatea, zein da herritarren gustokoena? Herritarrentzat txistorra, baina niretzat da irugiarra gaztarekin. Ez daukazu atxedenik, Ez, etengabe. Jotake. Irinean bukatu arte. Hemen txetorri gara gu epeltasunera, eta epeltasunera baino hobeto esan da, txorixo usain ederrera bai, Bai, ekartzen dugu txistorra arbitzukoa, eta mundu guztia jaten du txistorrazko taloa. Ez dakite zenbat txistorra ekarri dituzuen, zenbat urtoaren kilo ekarri dituzuen, denontzako talorik eta jatekoa, mokautxo jatekoa. Bai, denentzako ekarri dugu. Zemoruzko giroa dago hemen Arrasaten? Pues gaur dago giroa espeziala gainean, ez du euria egiten eta mundu guztia kalean. Festa beti izaten dira kalean. Eta festa kalean denez, zuek ere taloa kalera atera duzuen. Bai, kalera. Jendea emateko taloa. Loteria. Hori da. Gaurkoan Arrasatearrak dirutan ez dakigu loteria irabaziko duten talotan bai. Bai, talotan bai. Gutxiene, bai. Ez dago Santa Masegunik talo gabe. Bueno, zuek zein talo janduzue? Txokolateana, txistorrana, irugiana? Txistorrakoa. Hori da zuen gustukoena? Bai. Eta txerria, ezagutu duzue aurtengo txerria? Bai, bueno, ez asko. Ez asko, gerturatu egin beharko zarete orain Bai. Urtero legez herrikirol erakustaldirik ez da falta izan aurtengo Santa Masetan ere, eta oi moduan Zaldibarko frontoia izan da horren lekuko. 6 herrikirolari aritu bira urtengoan guztira, 4 gizonezko eta 2 emakumezko herritarren gozamenerako trontzan, aizkoran txingetan edota harri jasotzen ikusi bituzte. Erromeria baten
Zer moduzko saioa urtengoa? Ondo, gustora egoteko modukua. Ikustuzun, eskada mutiek etorri die, harri jasotzaileak, eskola ixak, ondo bai, harto girua. Ondo dabiltz, lehiarik bai? Bai, politxa, lagun arteko gauza din jabe, baina ikusteko eta politxa. Interesgarri dago gaurko saioa. Bai. Eta zuei guzti honetatik zer da gehien gustatzen zaizuena? Guk jolastea, gero trontzan inbigo. Hori da. Eta bai, daukien basinua hortarako eta jolasteko eta itxeko gustatzen jakiena, hori da gustatu nena. Harrituta zaudete begira? Jo, eske indar horrekin jotzi da zakit, da, no sé, normala. Edo bai, porque jotzi indar batekin eta gainera hemen, matea 10 buelta, lehenengo barriak jaso, txindatekin eta. Gai, hauren pixua baino gehiago altzatzen daude eta hori guztot ez dala normala. Ze iruditzen, erresa, zaila? Zaila. Apur bat bai. Apur bat zaila. Gehiagotan ere ikusi izan dituzu? Bai. Eta gustatzen zaizu? Bai. Ausartuko zinatekezu horrelako zerbaitetara? Ez. Bakarrik ikusi? Bai. Ikuste dut, horrelako bokadillo asko jan beharko direla horre fuerte egoteko, Bai. Zer egin zenuenia? Trontzan, irasi. Así que zu ere aritzen zara honetan? Bai. Zuk egin duzu inoiz? Hori, ez inoiz dut inoiz, eta bueno, ez zara ez abizta hemen, gara negozu itxapur bat, itxera, ez da inoiz, ez txarra itxeko hori. Gainera, probatze oso gauza berrixak, Euskal Herrikoan, naturalak, ondo dago. Maitatzen ginen herriko plazetan kapuntetan, gubio zorion txua ginenean, zorion txu ginenean. Herri kirol erakustaldia ikustera etorrita? Bai, etorri gara, buelta bat emoten. Ikusteko antropa ze moduz moldatzen dizen edo. Eta zer moduz moldatzen dira ba? Oso ondo, oso gator. Sorpresa izan alda? Ez, Carmelaz beti eukioko pilantza pixka gehitxua. Carmele, zer moduz joan da? Ondo, nik uste polite doiela, urtero diferentiek hartzen dela, aurreko urtien alturan ibili-zien, gaur harri jasotzaile etorri da, eta herrikoretako hainbat modalia erakusten. Pentatrolian aritu zarete, bi emakumezko, bost froga beharrean, lau egin da urtengoan, ez da? Bai, inoz egin dugu gizaproban bai, hemengo plazan, baina gaur erabakiogu aspaltzen ez dugu egin da, hobeto moldatze gaien lau kirolakein eta hobeto geratu. Neketsua izan da. Bai, ez du junda, nahi naman pixkat bentajiatera arrexakin, arrexe beti behen ebrie da berana baino. Zatza aizkoran palitimos, den Donostin txapelketan, ez hau gaur rebantxi dator. Da ez, aizkoran oso gustura jardun dut. Egurrepe honak ziren, nahiz eta pare bat arapoto gau. Ondo, bentajia zoi esenin bebeti erreza egiten da. Arrasateko plaza, eskerronekoa da? Bai, asko eskertzen da. Nahiz eta jentik alako txala askoik ez jo, bintzat ikusten geratzen da, plazie bete egiten da, eguraldi xepel laguntzen dago aurten, orduan. Beti goguen dugu plaza bada.